Ze hostia dau. Orburutxoak? Buruz, Pikatxopak izango dira, A ber, Idurrek erakutsi digu klasean orburutxoak direla. Eta laborekoak dira gainera, Nik zebia dakat? Zebia. Lagatzu ez dugu gainitu, Pringau. Sasi jakintxu. Ola itzein da, inot ez dizu ulertuko. Gainera, zertarako. Tabernara joan eta benu ez ulertzeko? Kuruskari, ostopiezko pastela, zizkamizka, txitxirio... Atxagak ere ez luke gaindituko. Ta orain zeiru. No jodas. Zeiru! Abeko horiek diru ateratzeko edo zer asmatuko Ba, lukete. nire lehengusuak badauka. Buruak eztanda egingo dit. Gerundio faltsua, gehiagizko erlatiboa, atzera karga, kalko okerrak... Zuk buruan duzun anabasarekin klase partikularretara. Bai. Zurekin badira, Zurekin, ez da hurrik eman ere. hori diozu, moñoña. Idurre. Ze aukera daukagu zeiru ateratzeko? Ba, nire ustez, momentuz, hutsaren hurrengoa. Orduan nik argi daukat, ibapetik aterako dut. Ta orain jarrai dezagun festan. Oroitzenen egon nintzen zebirako prestatzen. Azterketa gaindituta ari gara ospatzen. Orburua jan eta jan, orburua jan eta jan. Janez, jan.